Jarraian, aniztasunetatik bizikidetza eraikitzearen inguruan hitz egingo digu Oiana Merinok. Oianak azken 3 urteetan zehar Urretxuko udaleko aniztasun eta bizikidetza zerbitzua kudeatzen ditu, erroak sartu elkartearen bidez eta Urretxuko aniztasun plana eta eskola azalduko digu. Beraz, nahi dezunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo eskerrik asko, ekipoa hau antolatu duen ekipoari. Fijatuko zineten, oain ez tegula tarterik utzi galdera ekiteko. Horrek zentzu badu, eta igual komeni da saltzea zer irudikatu deun. Bai? Eskatu dieguna beraiei da, 10 minutu, 12 minututan, beraien azalpen laburra itea, eta gero, bigarren parte baten ingo deguna da, multzokatuko gea 5 aldetan. 5 formatu desberdinetan, bakoitzek aukeratuko du zutik, eserita, inkluso lurren eserita, nola egon nahi dun bigarren zati hortan, eta talde bakoitzek jasoko ditu 2 hizlari. Zuen kuriosidadetik eta bakoitzek nahi dunetik galderak inalizateko elkarrizketa libre baten. Bai, orduan, ez dizuegu proposatuko aukeratzea esperientzin arabera, baizik formatun arabera, nik ja aspertu naiz eserita egoten eta nahiago dut gero zutik egon, talde horta jongo naiz, eta 2 txandatan etorriko zaizkit 2 hizlari. Eta talden, galdetu ahal izango diogu datorkigun hori, kuriosidadetik. Hori da proposamena, hortik, oain galdera itoki ez emate hori. Bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, hori, eskerrak ematen nahi nintzen, eta egia da, 10 minututan, ingo dut horrela ere, leheno ari ginen komentatzen, azkenean kontestua eta nola iritsi gera honeaino ezagutu gabe batzutan zaila dela proiektua ulertzea, baina saiatuko gera. Aurkeztu duzuen bezala, aniztasun eta bizikidetza zerbitzua kudeatzen dut Urretxuko udalean, erroak sartu elkartearen bitartez, eta gure lana kudeatzen dugu bigarren Urretxun aniztasun eta bizikidetza planaren bitartez. Hori plana handia da, ekintza guztiek elkarrelikatzen dute, orduan niretzako ekintza bat bakarrik aurkeztea zaila egiten zait, logika handia delako, ez? Baina, pixkat ulertzeko, plan honetan, helburu nagusia da herritar guztien eskubide berdintasuna, diskriminaziorik eza eta bizikidetza sustatzea. Zeharkatzen dituzten aniztasun ezberdinak edozein direla ere. Horregatik aniztasun guztiak lantzen ditugu, ulertuz pertsona guztiak anitzak garela. Eta hortan dagoela gure aberastasuna. Gero, 3 eje nagusi daude, bat, tratu berdintasuna eta diskriminazio eza, elkarlanerako espazioak sortzea eta errestea, eta aniztasun guztiei erantzun egokia ematea. Egia da, aniztasun batzuek ez dutela diskriminazioa jasotzen gaur egun eta orain, baina, logika berdina mantentzen dugu aniztasun guztientzat. Orduan, 3 helburu edo bloke horietan, helburu operatiboak edo 5 bloke daude, 5 bloke hauek ere elkar elikatzen dute, eta hor dituzue, zentratuko naiz 3. Herri inklusiboago bat lortzeko bidean, inplikatutako agenteen arteko lan bateratua. Hor, sartzen da, eta hor, juten gera, ekintza ezberdinak antolatzen direla, herriko maila ezberdinetan. Zerbitzu publikoak, elkarteak eta herritar ez antolatuak, esate baterako. Eta hor, migrazioi begiratuz, daukagu harrera eskola. Hor kokatzen da. Pixkat, ulertzeko logika. Eta orduan, zer da Urretxun bizi gara harrera eskola? Harrera eskola hau egiten dugu urtero, iraiaren amaieran aurten 26an hasiko dugu, eta azaroaren amaieran bukatzen dugu. 2 hilabete hauetan zehar, 2 egun, astearte eta ostiraletan, ostiralak mantentzen dira epa dagoelako,
logika baten inguruan, ordutegia ere konziliaziorako pentsatuta dago, orduan 9:30 hasten da, 12 amaitzen da, eskolatik aurrak irtetzen direlako 12 eta 20etan. Eta saio hauetan egiten 3 eje daude. Bat, euskal kultura edo kontestua ezagutzeko ekintzak, igartu behitira joaten gera Sagardoa nola egiten den ikastera, hango historia pixkate ezagutzera, Urretxuko historia, mendira joaten gera ibilaldia itera. Gero dago beste eje bat, ni herrian berrian naizenean ditudan behar baliabideak ezagutzeko formakuntzak. Nola egiten dut nire osasun txartela, lanbidek nola funtzionatzen duen, euskaltegia, emakumeen etxea, elkarte ezberdinak, nik behar dudana, nola birtziklatu dauzkat, ez dakitzen bat kontainer, refusia astazkenetan, ez dakit nola funtzionatzen duen, iritsi berrianago eta ez dakit nola egin. Eta nola egiten dugu hau? Nik ez dute zera saltzen, bakarrik strukturan montatzen dut, eta eskualdeko agenteekin batera. Orduan, zer egiten dugu? Osakidetzaekin, gu juten gera ambulategian, gela batean, formakuntza txiki bat egiten digute. Nola erabili ondo urgentziak, nola atera osasun txartela, zein eskubide ditut. Eta hor ere elkar eragina egiten da. Osakidetzako lankideek ezagutzen dituzte etorri berriak, eta etorri berriek ezagutzen dituzte osakidetzako langileak. Beste batzuetan, adibidez, lanbidetik etortzen dira, euskaltegira joaten gera, eta horrela egiten dugu elkarlana. Eta, formakuntza hauetaz aparte, ere nahi dugu elkartegintzarekin ere harremana mantendu. Orduan, elkarteak gonbidatzen ditugu ere, beraien lana aurkeztera. Zergatik egiten dugu hau? Azkenean, ni lurralde batean berri nagoela, lana eta superbibentzia beharrez aparte, sozializatzeko ere elkarteak ditugu. Orduan, elkarte hauek ezagutzen ditugu, eta Goiargia bezbatzarekin egiten dugu saiotxo bat, joaten gara beraien ensaiatzen duten lekura, eta euskeraz abesten jartzen gaituzte. Eta, adibidez, lehen urteko edizioan, zegoen pertsona bat, korora batu da. Orduan, ja berak, bere sozializatzeko bidea, koroaren bitartez, abestea oso gustoko du, eta hor egin ditu bere lagunak, eta egin du bere prozesua. Horretaz aparte, adibidez, Aspazeko elkarteak oso potente egiten duela lan Urretxun, saskigintza tailer bat egiten digute. Orduan, erakuste digute nola egin saskiak, ezagutzen dugu beraien eguneko zentroa, beraien lana, eta hor bakoitzak ere erabakitzen du match edo ez egiten dugun elkarte bakoitzarekin. Eta, prozesu hori egiten dugu, ez dakit nola noan, ondo noa, oso askar. Eta hori, astean bitan, ere formatu oso malgua, azkenean, aizu, eske ordutxo batzuk atera zaizkit, lasai. Ez da, zeo zer horrela ez punitiboa, ez bazea etortzen, eta, jarraipena egiten dugu, eta gainera, bakoitzak beharren arabera, nire jarraipen individuala egiten du, eskenik ditut behar espezifiko hauek nun topatu edo nun egin matxoiek, ez? Horretaz aparte, taldearekin ere, azkenean familia moduko bat ere sortzen da, azkenean bakoitzak bere realitateak partekatzen ditu, batzutan ez da bakarrik etorri berria den pertsona, agian egon naiz 4 urtez etxe batean interna bezala lanean, 4 urte dara mazkite hemen, baina bakarrik etxea ezagutzen dut, ez dut lurraldea ezagutzen, orduan prozesu honetan ere txertatu naiteke. Esakite, agian aurrak zaintzen egon naiz, urte pilo nire seme alabak zaintzen, etxeko gauzetan, seme alak handitu dira, eta bakarrik nago, ez dute sarerik, ez dut inor ezagutzen, harrera eskolara noa, eta gauza batzuk bakizkit, baina ze ondo, sarea egiten dut ere, ez? Hori ere denak kudeatzen da WhatsApp talde baten bitartez, saiatzen ari gera ere Telegramen tresna, azkenean ere gaztelera edo euskeraz aparte, urdua eta beste hizkuntza batzuk arabiarra eta bar itzultzeko tresna dira, eta azkenean elkar komunikatzeko ere erraztasun asko ditu, baina baditugu hor gure zailtasunak. Eta hori, azkenean zer lortzen dugu, komunitateko agente ezberdinak komunikatzen ditugu.
ze, bueno, ugasatik ere edo garapen agentzietatik ere etortzen dira, eta bueno, ba, hor sortzen da. Eta orduan, bueno, hemen jarri ditut, ez? Ba, ze elkartek ere parte hartzen duten, bueno, funtsezko baliabide guztiak, hor oso zerrenda txikia, letra txikian jarriet, baina hor daude lurraldeko agente ezberdinak. Udaletxeko departamentu ezberdinak, gazteria, euskara, kultura, eguneko zentroa, liburutegia, nola erabiltzen den, ez? Udaletxeko baliabide guztiak nola sosarrazakeriak ere orientazio juridikoa egiten du asteartetan, orduan abokatua ere etortzen da kontatzera hor pixkat, bueno, elementu asko, alokabidetik ere, bueno. Eta, bueno, hemen prestatu dut bideo, ezakit, aldan. Bai, a ber. Ezakit, ez dago kamarekin, ezakit zer egin dudan. Da, minutu bat, baina urtero egiten dugu diploma banaketa bat, amaitzen denean, ofiziala, pleno aretoan, etortzen dira bueno, komunikabideak, ateratzen gira pixkat eurola telebistan, gure diplomarekin, pixkatola ofiziala, alkateak entregatzen dizkigu diplomak, eta aurretik dago bideo txiki bat, beti jartzen duguna urtero formatu berdinean, aldan. Bueno, sin más, eta hori, ba, egiten dugu laburpen txiki bat ikusteko nola funtzionatzen duen. Eta gakoa da, bueno, eta amaitzen da, eta zer, jazta, ez. Hau prozesu baten parte da, eta ondoren hor ere pertsonak harremanak hasten dira, eta hor gero urte osoko proiektuekin jarraitzen dugu urte osoko agenda kolektibo batean, eta ez dakite, bueno, eta hori da jarraitzen dugu, eta azkenean hori gero daukagu aniztasun jaia, sukaldanitzak proiektua, giza liburutegia egiten dugu ere urtero, eta azkenean gauza da, ez, zu hor sartzen zea, eta hor jarraitzen duzu prozesu guztian, urtero bizirik dagoen prozesua, harrera eskola urtero ez da gauza bera, urtero sartzaitugu gauza berriak, aurten adibidez egin dugu udako ikastaroa inklusio digitalaren inguruan, eta sartu dugu ere saio bat, Telegram edo baku txartelak eta teknologiak nola erabili gure kudeaketak egiteko. Bueno, azkenean bizirik dagoen prozesua dela, eta hori, ez dakit ikusiko dugun bideoa edo ez. Ez, ezta? Ezin da. Vale, pues ya está. Barkau. Eta esan ere Instagram kontu bat atera dugula, aniztasuna urretxu, eta hor ere partekatzen ditugu egiten ditugun gauza guztiak. Eta hor ere plazaratzen dugu beste bide batzuetan bitartez. Sartu eta... Mila esker, Oiena, Kristo proiektua, eta, bueno, egia da ez dela batere erresa, 10 minututan zuen proiektuak azaltzea, baina, bueno, benetan oso onak.